Energiaren alorrean datozen aldaketa ugariek formakuntza propioa eskatzen dute. Kaixo, dirbir naiz eta formakuntza desberdinak azalduko dizkizut. Foru Aldundiko ingurumen eta obra hidraulikoen departamentuko energia argitu programan, urtero herritarren eskura jartzen dira hainbat baliabide. Besteak beste, tailerrak, bideotutorialak, kalkulagailu energetikoa, informazio erabilgarria, energia gira. Urola garaian ere, tailer pertsonalizatuak antolatu ditzakegu. Talde, elkarte, ikastetxe, komertzio, turismo ostatu edota enpresentzat. Halakorik antolatu nahi bazenu, jar zaitez gurekin harremanetan. Honez gain, energia alorrean, herritarrei, arreta zuzena eskaintzeko bidea ere asmatuko dugu, elkarrekin. Ikusi hurrengo bideoa.